Gizon batek bi pertsona tirokatu zituen, bata besoan eta bestea sabelean larri. Ertzaintza gaizkilearen bila dabil. Hantxe izan da, Amane Ibainez. Tiroketa atzo goizaldeko 6 galdera gertatu zen taberna honen parean, kuadrilla bik liskarra izan zuten eta ostean erasotzaileak tira egin zion neskalagunarekin batera zegoen gizonezko bati, bigarren gizonezkoak hemetik pasatzen ari zela jaso zuen tiroa eskuan. Hala ere, bizilagunek esan digute gune hau, taberna hau ez dela bereziki arasotzua. Ez da holako gune berezitasun handirik daukan gune, edo bai badira hor taberna batzuk edo, baina orain arte ez da inoiz konfliktorik egon edo lako liskarrarik ez da inoiz sortu. Gune konfliktibotzat nik ez nuk hartuko. Es tranquilo, pero bueno, una pelea y eso puede pasar cualquier sábado en cualquier sitio. Lehenengo harridura etxegetatu da, baina gero pentsatan hasten zait, esaten duzu, bueno, holako ordu txikietan, igande baten eta holat, holakoak badira batzuz, ez da honeta, bueno. Hombre, harritu pizkat, zera hori tiroketa eta entzutea, pues bai, ez nuen espero hemen zesta batean edo olako zera bat edo gertatzea. Ni que estuviéramos aquí en el Bronx o yo que sé, en algún sitio así muy problemático. Ez dut uste beste herrietan baino askoz gehiago gertatzen danik. Eta zer uste duzu egin beharko zala horrelakorik ez gertatzeko? Hombre, nik suposatzen dut hauek izango dira, droga kontuak, alkohola, ordu altuerak, desfase eta deskontroli, baina hori neurtzerik ez dakit egongo den, edo... Kontua ere ez da dana iztea eta jendeari aukerarik ez emotea. Nik uste eziketan dagoela kontua. Ustezko erasotzaileak ihes egitea lortu zuen eta ertzaintzak oraindik ez du atxilotu. Zestako udalak bere aldetik gertatutakoa salatu du.